Eskerrik asko zuen ikuspuntuengatik, muchísimas gracias. Eta eskerrik asko. Eta orain pasatuko gara beste mahai inguru batera. Eta fundazioak eta etorkizuna deitu diegu. Alfonso Etxanobek moderatuko du enpresa ekonomiaren doktorea UPVEHUko unibertsitatean. Otra de las familias de la economía. Ekonomia sozialaren beste familia bat, hainbat ekimen dituenak, hainbat esperientzia dituena, orientatu gaitzaketenak, ikusteko zerari den egiten sektore fundazioal honetan, sektore oso anitza da, eta nien ez gehiagik luzatuko. Aurkeztuko ditut, hemen ondoan izango ditugun bi pertsonak, eta horrela Ramon Bernal da horietako bat. Ramon Bernal lantegi batuetako gerentea, eta Funkoko zuzendaritzako kide, fundazioak elkartzen dituena, berak hitz egingo digu, hurbilpen orokor bat egingo digu, erakusteko zer egiten duten fundazioek sektore gisa. Eta bigarrenez, Susana Gomez Goikoetxea, bera da Teknaliako talentuaren erakartzeko arduraduna. Eta bera gainera Funkoko zuzendaritzako kide da, eta berrikuntzatik gainera bere esperientziak buruz hitz egingo digu eta non ari diren lanean une honetan. Niri gustatuko litzaidake Ramoni hitza ematea ikusteko zer diren fundazioak eta zer den Funko organizazio gisa Funkok biltzen baititu. Gaurko jardunaldia prestagatik, mi esker, Alfonso. Vengo en representación. Ni fundazioen ordezkari gisa nator, Euskal Fundazioen izenean. Eta gure herrian fundazioak ordezkari gisa, edo ordezkatzaile gisa dugu Funko, bera da koordinatzailea, eta 15 urte daramatza koordinatuz ze jarduera egiten ditugun, eta batez ere administrazioarekin dugun harremana, interlokuzioa. Fundazioak dira gutxien ezagutzen diren familiak ekonomia sozialean, badago arlo kooperatiboa, lan arloko enpresak, beste mota bateko profil batzuk badaude entitateen barruan. Baina fundazioak behar bada referentzia gehiago dute bankugintzari dagokionez, baina entitateen adibideak aztertzen balin badituzu adibidez arlo kulturalean edo heziketa arloan edo asistentzia arloan, gehienak fundazioak dira, edo eraketa hori dute. Ze ezaugarri dituzte? Azkenean interes orokorreko helburu bat bilatu eta ondare bat adskribatu fundaziora. Fundazioek badute bertute bat. Sortzen den guztia, behartu egiten gaituztela bertitzera sortzen dugunen 70%, eta ute fundazionalak hartzen du hori, eta behar izan ez gero, konpondu bertzen arazoa, konpondu baldin bada, orduan sortutako ondare hori sozietatearentzat gelditzen da. Eta eskribatu egiten da protektorado edo babesgotza horretara, eta horrek erabakiko du zer egin diru horrekin. Beraz, uste du zentzu horretan, hainbat proiektuetarako erregulatzeko arautzeko oso formula juridiko interesgarria du. Ze horrela hainbat etekin ateratzen dituzte fundazioak direlako, baina guk sortzen dugun guztia sozietateari etortzen zaio itzulkin orokor gisa. Zenbat fundazio daude Euskadin? Va por el registro de fundaciones. Fundazioen erregistroren araberakoa da, ez merkataritzakoa eta informazioa ez da hain gardena. Asko aurreratu da, baina erregistroaren gardentasun horretan oraindik lanean ari dira. Ez da lortu gizarte ekonomiako gainerako erakundeen adinako gardentasuna, baina noski horrek ere kostu bat dakar fundazioa beraiek direlako interesdun nagusiak, ezagutu dadin, zer egiten duten, zeintzu diren emaitzak, zenbat jende dagoen batzordeetan, patronatuetan,
Eta une honetan 600 fundazio ditugu aktibo Euskadin eta 13.000 lanpostu inguru sortzen dira. Ez gara oso familia ezaguna, baina ikusten duzuenez, sortzen den lanpostu kopurua handia da. Fundazioetan lanpostuak daude nagusiki onuradunetan egiten diren jarduerak oso bideratuta daudelako onuradunen talde zabal horri eta baita ere voluntarioen taldean. Gure erakundeetan figura hori, voluntarioaren figura, bada zuzenean enplegatuta ez dagoenaren figura parte hartzen du, parte hartze aktiboa du, soldatari gabe. Eta hori agian ez da ikusten beste familietan. Badaukagu ere ekarpen ekonomiko bat, 1.000 milioi euro ingurukoa, eta horrek ere badu bere pixua Euskadiko BPG-en, baina batez ere lan egiten dugu ezagutzera emateko egiten dugun ekarpena jarduera ekonomikoaz harago doala ezagutzera emateko. Eta fundazioen alde merkantila bada instrumentala den zerbait, jarduera bat egiteko modu bat da. Ni nagoenean zehazki merkatu jarduerak ditugu, enpresentzateko izan dugu, baina gure misioa da lan enplegua eta aukerak sustatzea desgaitasuna duten pertsonentzat, museoko diru sarreren zati bat bada erabiltzen dugun parte horretako bat, baina museo fundazioek jakingo duzuen bezala lurraldaren kohesioan laguntzen dute, ondarearen zaintzan laguntzen dute ere interes kulturala duten pertsona horien sustapenean, eta fundazio lagundu egiten dute garapen horretan. Funkon funtsean arreta jarri dugu solaskide izate horretan, eta administrazioari beti datorki ondo entitateen mezuak kohesionatuko dituen solaskide bat izatea. Eta funtsean balioan jarri izan da lege berri bat martxan jarri bat zen bakoitzean, arauzko garapenen bat egin bat zenean, hemen Euskadin legea prestatu zutenean, noski administrazioak zenbait artikulu proposatu ditzake, baina ez bada kontraste bat egiten fundazioekin, arriskoa da, faktore batzuk ez direla kontuan hartuko. Eta hor, mahai gainean jarri genuenean behar hori antolatzekoa funkoa atera zen, eta hortik konfederazio gisa, elkarte gisa, dimentsio txikiagoko konfederazio gisa, badaudelako harremanean parte hartzen handiago duten beste familia batzuk, ez da? Bai mantendu ahal izan dugula lankidetza maila on bat, ez da? Adibidez, Euskadin lantegi batuakekin, gureakekin, teknaliarekin dituzte sekulako dimentsioak eta gauza askotara heltzeko, baina de fundazio oso txikiak ere, ez da? Oso xede sozial zehatzekoak, eta hala eta guztiz ere lurraldeari ekarpen oso handia egiten diotenak. Beraz, hori eskatzea, bazkide izateko, Funkoko bazkide izateko kuota ordaindu behar dutela, nahiz eta ondarrezkoa izan, beraientzat ahalegin handia da, ez dute jenderik, compliancearen egunean egoteko, gardentasunarekin egunean egoteko, baina beraiek badaude guztiz buru belarri murgilduta beraien xede sozial horretan, beraz hor funkon lankideatza hori egiten dugu, ez? Eta problematika horiek interesatzen zaizkigu. Fundazioen erregistrotik ikusten dugu, batez ere txikientzat ebatzi beharreko gai garrantzitsu batzu daudela, eta saiatzen gara urtean zer, prestakuntza saioak egiten,
eta Alfonso izan ohi da, koordinatzen gaituen pertsona horietako bat, edo koordinatzen laguntzen gaituen horietako bat, eta baita ere zalantzak jasotzen ditugu. Fundazio txiki horiek askotan ez dutelako administraziora heltzeko modurik, ez? Esan genezake badela asleen edo reasen egiten dutenaren antzeko zerbait, ez da, baina gure kasuan oso modu austero batean, oso modu apal batean. Baina emaitza on batekin, ez? Eta iruditzen zait lehen zegoena, baina askoz ere gardentasun handiagoa lortu dugula fundazioentzat. Jarduera soziala, zentzu horretan beti izan da errekonozimendua jaso izan duen zerbait, baina nola baiteko iluntasuna egonda baliabidei dagokienez, ez ziren ezagutzen, ez zen jakitene araua betetzen ziren, beraz gu saiatzen gara laguntzen batez ere fundazio txiki. Handiek berez ez dute horren beharra, baina beti da lagungarria txiki ere laguntzea sektore osoaren gardentasunari mesede egiten diolako. Eta hori da pixka bat Funkoren aurkezpena, fundazioen sektorearen aurkezpena oso zabala da, ez da? Eta hildo nagusia batez ere kulturan ikus daiteke museoetan, batez ere Euskadiko museoek badute fundazioaren bide hori laguntzazkoa ere, badaude desgaitasuna eta gizarte bazterketa duten pertsona askorengana heltzen direnak, eta beste hainbat arazo izaera sozialekoak fundazioi esker ebatziz joan direnak. Eta eskatzen dugu hemen egoteko aukera batez ere honek gure lanari eman diezaioken ikusgaitasunagatik. Eta dozein zelantza baduzue, atsegin handiz erantzungo dut. Eskerrik asko, Ramon. Bueno, baditugu zertzela da nagusi batzuk. Fundazioi buruz, Funkori buruz, argi geratu zaigu, ez? Askotariko erakundeak dira, era askotakoak, eta berrikuntza, ez da? Berrikuntza eta FESLANen esparruan interesgarria iruditu zitzaigun gurekin izatea Susana, bere eskarmentuari buruz hitz egin dezan talentoaren erakarpen horretan, eta azaltzeko Teknalia bezalako fundazio batek, familia honen ordezkari gisa, azaldezan zertan ari diren, ez da? Aurrera nahi duzunean. Yo me levanto que creo que me va a ser más fácil. Bueno, zutik jarreko nahi zerrazagoa delako, ez da horrela, zuen gana gerturatzea. Bueno, Susana Gomez Goikoetxea naiz, Alfonso Sandoen bezala, talentu erakartzeko arduraduna Teknalian, eta ekonomia sozialaren baitan hainbat modutara parte har daiteke. Eta irabazi asmorik gabeko fundazio batek Teknalia kasu honetan egiten duen ekarpena kontuan izan da ikerketan diharduen zentro teknologiko bat dela, argi dago ekarpen garrantzitsu bat egiten diola gizarteari. Mundua ikerketa bulkaden bidez mugitzen da, inbertsioaren bidez mugitzen da, eta Teknalia jarduera horretan murgilduta dabil. Espainian teknologiaren garapenerako erreferentzia bat da, baita ere Europan, baina nola egiten dugu jarduera hori? Zer da egiten dugun lehenengo gauza? Tokiko garapenari, eskualdeko garapenari laguntzeko eta ekonomia sozialari laguntzeko. Bueno, zer da egiten dugun lehenengo gauza? Arazoak bilatzen ditugu, enpresetan, gizartean. Teknaliak erantzunak aurkitu nahi dituelako, irtenbidea proposatu nahi dituelako. Irtenbide teknologikoak, inpaktu handikoak, bai enpresentzat, bai gizartearentzat. Beraz, arazoak oso termino orokorra da, eta gauza zehatzago batean jarri beharko dugu harreta. Zeintzuk dira guk implikatuta gauden arazo horiek? Bueno, garapen jasangarrirako helburuak. Arazoak identifikatuta daude, mugatuta daude, Nazio Batuen Batzarra 2015ean garapen jasangarrirako helburu hauek 2030 agendan sartu zituelako, eta guk, Teknaliak, baditugu jarduteko eremu batzuk garapen jasangarrirako helburuekin bat datozenak. Eta hemengo hauetan jartzen dugu harreta. Trantsizio energetikoa, osasun pertsonalizatua, mugikortasun jasangarritasuna, fabrikazioa adimenduna, hiri ekosistema eta eraldaketa digitala.
hainbat sektoretako eta hainbat teknologietako ikuspegiarekin. Hor jartzen dugu harreta Teknalian, horien garapenean. Beraz, esan genezake, gure misioa dela ikerketa teknologikoa oparotasun bihurtzea eta gizartearen garapenari eta ekonomia sozialaren garapenari laguntzea. Hau da, guk lagundu nahi dugu ekonomia sozialaren helburu nagusia lortzen. Hau da, gizartearen bizi kalitatea hobetzen, maila globalean. Beraz, ikerketaren bidez, teknologiaren eta berrikuntzaren garapenaren bidez, aipatu ditugu jardueraren murietan, garapen jasangarrirako helburuekin bat etorriz, lortzen dugu inpaktu ekonomiko bat izatea enpresetan, oparotasuna sortzea herrialdean eta balioa sortzea gizartean bizi kalitate gisa eta aurrera bide gisa. Eta nola egiten dugu? Bueno, horretarako hainbat proiektu ditugu, Europako proiektuetan parte hartzen dugu, nazio mailako proiektuetan parte hartzen dugu, EAEko proiektuetan ere, eta baita ere guk enpresekin kontratatzen ditugun beste proiektu batzuetan. Azken urteotan 4.000 izan dira, urte osokoak, 2022ko abenduaren 31an Teknalian 4.000 proiektu garatu genituen, urte horretan. Eta zer egiten dugu honetarako? Bueno, teknologiaren bikaintasuneko taldeak osatzen ditugu, hainbat titulaziotako pertsonak elkartzen ditugu, ibilbide profesional desberdinak dituztenak, eta proiektua garatzen den mikrokosmos horretan jardun daitezen, eta horrela irtenbideen bikaintasuna bermatuta dago lan egiteko modu horrekin, oso aberasgarria da irtenbidearentzat berarentzat eta profesionalki garatzen den taldearentzat berarentzat. Ari direlako lanean beste disiplina eta beste ogibide batzuetako pertsonekin. Eta zer dago pertsonen atzean? Taldeak aipatzen ditugu askotan. Zer dago teknologiaren atzean? Teknologiaren atzean pertsonak daude. Teknaliaren ikuspegitik pertsonak osagai nagusia dira, gu dugun osagai garrantzitsuena. Pertsonen balioan sinesten dugu. Izan ere, Teknalian datuak 2022ko abenduaren 31koak dira, baina ez gara hainbeste hasi edo hainbeste txikitu. 1.500 bat pertsona gara, 154 emakumeak, 156 gizonak. Ikus dezakezuen bezala, ia 50-50 horretan gaude, eta 30 nazionalitate ditugu. Eta ona da, epe luzeko helburuak izatea, eta 2030 agendako helburu horiek ere gogoan izatea. Esan dudan bezala, azken helburu horiek Nazio Batuen batzarrak onetsi zituen, oso ongi dago, garapen jasangarriaz, teknologiaz, berrikuntza hitz egitea, erronka handiez eta barrez hitz egitea, baina zer gertatzen da gertuen dugun horrekin? Epe laburreneko helburuekin iruditzen zaigu, ekarpen bat egin diezaiokegula gizartearen ongizateari, pertsonen ongizatea arduratzen bagara. Teknaliatik hasita eta horregatik dibertsitatearen aldeko apustua egiten dugu, genero berdintasuna sustatzen dugu enpresaren baitan, eta baldintza onak sortzen ditugu, laneko giroa atsegina izan dadin, eta horrela ulertzen dute ere Teknaliaren barruan dauden pertsonek klimaren edo laneko giroaren ebaluaketak egiten ditugunean oso puntuazioak lortzen ditugu, baina gainera baditugu ere kontziliazio neurriak gure enpresako pertsonak gai izan daitezen bateratzeko bere bizitza pertsonala, familiakoa eta lanekoa. Hainbat neurri jartzen ditugu martxan, beste laneko ordutegiaren malgutasuna zorionez, enpresa askok badute jada aukera hori, urrutiko lana, garapen profesionala eta abar. Eta horrez gain badaukagu beste programa ambiziotsu bat, hezkuntza lankidetzan aritzateko, hemen daukat aurkezpena. Guk hitzarmenak ditugu unibertsitateekin, lanbide heziketako ikastegiekin eta praktikako egonaldiak eskaintzen ditugu ikasleak etorri ahal izan daitezen eta gure taldeekin lanean aritu daitezen. Beraiekin buruz buru aritu daitezen
orain aktiboan dauden proiektuetan, ez dira biltzen edo zer txikikeria egiten, ez? Benetan ikusten dute nolakoa den egunerokotasuna Tecnalian proiektuen garapenean. Eta uste dugu horrek guztiak gainera lagundu egiten diela beren prestakuntza areagotzen, esperientzia hobetzen, eta geroago laneratzean ere aukera handiagoak izan ditzaten. Tutore bat dute, noski, eta lagundu egiten die, beraien jardunean, eta saiatzen gara ere ahalik eta baldintza honenak ematen beraiei, gai izan daitezen bateratzeko ikasketak, ikasle bizitza hori oso garrantzitsua darako beraien titulazioa lortzea eta Tecnaliara etorri ahal izan daitezen praktikak egitea. Orduak, egunak behar dutena, ezta? Eta praktikak egiteko, ikusten duzu 100 ikasletik gora izaten dira urtean zer kopuru benetan handia. Saiatzen gara gainera beraiek gera daitezen luzaro. Bai, iruditzen zaigu esperientzia ona izan dadin, gutxieneko iraupen bat egon behar dela, eta horietako batzuk duten bidea, bada gradutik edo lanbide heziketatik bertatik hasten dena, masterra egiten dute, eta doktoretza ere gurekin egiteko aukera dute. Garrantzitsua da aipatzea. Eta egin dezakete gure egoitzetan, Tecnaliaren lantokietan, edo ezakit honek egiten duen nik seinalatzen duan hori, bai hemen. Eta unibertsitateetan ditugun ikasgeletan ere, ez da, badaukagu Kantabriako ikastetxea, badaukagu Leioako Zientzia eta Teknologia Fakultatea eta Bilboko Ingenieritza Eskola. Eta hortik pasatzen dira 50 ikasle inguru, eta iruditzen zait oso ongi funtzionatzen duela. Eta hobetzen dituela titulatuen aukerak landeratzeari dagokionez. Eta hau da, irabazi asmorik gabeko esperientzia honen laburpena, zeinak lagundu baitie zaioke ekonomia sozialari eta garapen jasangarrirako helburuei. Eta honekin amaituko dut, bai? Muchas gracias, Susana. Eskerrik asko, Susana, eskerrik asko, Ramon, denbora zorrotz bete duzuelako, eta horrela aukera dugu dialogo pixka bat edukitzeko, ez da? Zuekin galderaren bat baldin baduzue, iruzkinen bat, jorratu dugun gaiari buruz, fundazioen familiari buruz, enpleguari buruz. Una pregunta. Badago galderaren bat? Norbaitek kezkaren bat, partekatu nahi du, bestela ni badako baten bat, edo behintzat bat bakoitzaren zat, bai? Eta agian lotuz Susanak aipatu duenarekin, ez? Hezkuntzan lankidetzarako aukerak aipatu dituzu, eta Tecnalian bermatzen duzu edo zer neurri hartzen dituzu bermatzeko lanerako irisgarritasun hori. Guk Tecnalian ditugun profilak eskakizun maila handikoak dira, ikerketa zentro bat da, ezagutza zentro bat da, eta horrela guk kontratatzen ditugun profila badira ingeniarienak, masterra dituzenak, saiatzen gara doktoreak edukitzen, bestelako hezkuntza maila batzuekin, baina parte hartzen dugu, hainbat ekimenetan ikusten dugulako bokazioak gutxira doazela, ez da? Lehen emakumeak ziren, ez zirenak joaten unibertsitate ikasketa zientifiko eta teknologikoetara, zientzietako, ingenieritzako ikasketetara, baina ikusten ari gara eta gero eta egiaztuago dago. Nerabeak gero eta bokazio gutxiago dutela, eta hori gertatzen da bai nesken artean, bai mutilen artean, beraz, parte hartzen dugu zenbait ekimenetan, adibidez emakumeak zientzian ekimenean, Spira Stimen ere parte hartzen dugu, Deustuko Unibertsitatearen ekimenean, edo Erronkan, Metaleko Enpresen Federazioan, eta parte hartzen dugu badaudelako voluntarioak Tecnalian, zientzialariak direnak, ikastegitara joaten direna, azaltzera emakume bat nola guztiz gai den nork esango lukeen, eza?
gai garen hori egiteko teknalian ikusi dugu 54 bat garela, emakumeak eta beti saiatzen garea joera horiek bultzatzen. Ez daitezen izan beti gizona goi mailako postuetara hiltzen direnak eta hor alegin handi bat egiten ari gara, berdintasun bat lortzeko. Eta voluntarioa ditugu, eta atzo hain zuzen ere eskatu genuen, ea nor parte hartu nahi zuen, eta 40 voluntario ditugu dagoeneko, ekimen horietan parte hartzeko, unibertsitateetan, Jaurlaritzaren babesa ere badugu, eta oso garrantzitsua da, askotan esaten dugulako arazoak ditugula enpleguarekin, baina lortu behar duguna da, titulazio horietan, nerabeak erakarriko dituzten, titulazioetan lortzea lana dagoen ikasketak izatea, ezta? Hori da gure arazoetako bat, ezta? Iruditzen zait badagoela matematika ikasketak egin ditzaken norbaitek, osasuna arloan ikasketak egin ditzaken norbaitek egiten dituela orain ezakit beste zerbait eta langabezian dagoela, beste aukeraketa bat egin izan balu orain lana eduki kolukeenean, ezta? Beraz, iruditzen zait hortik hasten dela ere, ezta? Iruditzen zait gizarteratu behar dugula zer behar duen gure gizarteak. Gure gizartearen beharra delako, luzatu nahi izugarri, ez esango nuke, iruditu zait oso interesgarri izan dela esan duzuna, pixka bat, ekimen horiek ikusarazteko eta gogo eta hori ere oso aproposa. Ez dakit beste galdaren badagon, beste lanik egingo diot beste bat, Ramon. Algo que decirnos. Berak ere zerbait esan diezagun, badago galderarik, Ramon, esan duzun zerbait, aipatu nahiko nuke adibidez museoko jarduerak aipatuta, ez da, badira oso garrantzitsua fundazioen sektorean. Aipatu duzu frogatzen dela badagoela balio bat, balio ekonomiko hutsa zarago doana, ez? Eta adibidez zuena bezalako erakunde batean lantegi batuak enplegua aukerak sortzen ditu ez gaitasuna duten pertsonentzat. Gauza hauek ez da, balioa sortzearena ekonomikoa den balioa zara hori nola neurtu daiteke zer diote azerlaneko horri buruz? Hori pixka bat intuitzen genuen, ez da, erakundeek eta berretsi dugu hori horrela dela, azken urteotan eta kostatzen ari zaigula, aurkitza formula argi bat, ordenatu bat, hau mai gaineratu ari izateko. Erakunde hauek guztiek argi dago, dituztela emaitza ekonomiko batzuk eta horiek aurkeztu ditzaketela. Baina instrumentalak dira eta azkenean helburu bakarra da iraunkortasun bat eta jasangarritasun bat izatea, galera baldin baituzu behin eta berriz arazoak izango dituzu. Baina mantentzeko adinakoa baldin bada mozkina ezin da izan ere ez hori irizpide bakarra ebaluatzeko, ez da. Emaitza honenak izan dituenak, fundazioen kasuan ez da mozkin handienak izan dituena, baizik eta inpaktu handiena izan duena, ez? Gizarte onura handiena ekarri duena. Euskadiko museoek elkarlanean eta modu koordinatuan lan egiten dute, ezin dutelako erabili emaitza ekonomikoa irizpide gisa, ez da bisitari zenbakia ere ez, haiek identifikatzen zuten adibidez ondarearen zaintza, kulturaren garapena, zenbat aur joaten diren museoetara, eta horrela kultura beste modu batera ulertzen eta indartzen dutela, eta ikusi zuten hori etzela kontuan hartzen, eta oso lan interesgarria egin zuten, hori guztia balioan jartzeko, datu batzu daude eta monetizatu egiten da, emaitzari aurkezten dute, eta horrez gain, txosten ez finantzarioa edo jasangarritasun txostenaren gai atera zen azken urte hauetan, eta hor ekonomia sozialeko enpresak izan beharko ginateke lehenengoetakoak horri buruz hitz egiten, gure lan egiteko moduagatik, eta gure balioengatik, sortzen dugun balioa, merkataritzako balioa baino handiagoa delako, eta hor ikusi dugu atzean geratu garela, eta enpresa handia, multinazionalak eta aholkularitza etxe handia dira eredu hori diseinatzen ari direnak, eta hor gu atzean goaz, atzetik goaz. Funkon guk
proiektu bat garatzen ari gara, finantzak eta lortu dugu, eta gure helburua da jasangarritasun txosten bat diseinatu ahal izatea berariaz fundazioentzat. Eta bertan jasotzea balio soziala, ingurumenarekin lotutakoa, eta horri zenbaki batzuk esleitzea azken batean erakunde txiki batek laguntzen dielako adibidez bazterketa egoeran dauden pertsonei eta alde ekonomikoan izatea, emaitza agian ez oso bikain bat eta 15 pertsonen datua bakarrik jaso ahal izatea, iruditzen zait ez dela benetako isla bat horrek dakarren guztiarena, ez da? Zuk enplegu bat sortzen duzunean horrek duen balioa pertsona bakarrena baino asko handiagoa dela, ez? Eta gainera kasu honetan, kontuan izan behar dugu, ez direla masterrak edo doktoretza ikasketak dituzten pertsona, baizik eta oso muturreko egoratan dauden pertsonak. Europan ere badago araudi bat, lenguaia komun bat ezartzen duena, eta iruditzen zait hor ekonomia sozialeko erakundeak ezin garela atzean geratu, ezin dugula utzi multinazional handien esku honen guztiaren definizioa, haiek direlako soldata arrakalean eta balio sozialaren eraketan erreferentzia izango direnak, bestela, ezin dugu hori nire iritziz ahalbidetu, ez da, ezin dira gure kontzeptuen aurretik jarri. Eta, kostatzen ari zaigu, baina hor administrazioarekin dugun gertutasunak lagunduko digu horri balioa ematen, eta espero dugu horrela, erakunde guztiek erabiliali izango dutela formatori. Mila esker, Ramon, mila esker, Susana, mai honengatik. Eta orain gainera atxeen aldi bat dugu, beraz honekin utziko dugu, amaituko dugu, eta beharrezka balitz kafean jarraituko dugu solasean. Ya ha dicho que pasemos por aquí.